Atxaldeon, 6 oantxe eta honekin maiatzeko plenuai hasiera emango jogu. Puntuekin hasiko gea, gai zerrendako puntuekin, eta lehenengoa betiko modun aurreko plenoko edo osoko bilkurarako akta onartze izango litzateke, ez daita aktaren inguruan badagun zerbait komentatzeko, ez, onartutzat emango dugu orduan. Bigarren puntua ere, plenoro ekartzen dugun puntua da, eta dekretuen berri ematea da, aurreko plenotik honea eman ditugun dekretuen berri ematea, 989 dekretu zenbakitik, 1229 dekretu zenbakira, zerrenda pasa zaizue, zai bat ematen inguruan zarantzarik edo zerbait badan, ez, aurrea orduan. Hirugarren puntu ere berri emate bada, finantza eta aurrekontuen alorreko informazioa, hau, urtean zehar jarduera aurra dijoan enean kontu hartzailetzatik egiten den informazio emate bat bada, aurrekontuaren egoeraren inguruan, bai? Aurrekontuaren egonkortasuna eta finantza iraunkortasuna ematen duen informazioa. Pasaren antolakuntza batzordean aipatu zen, xehetasun gehiagokin kontu hartzaileak berak azalduzun, nik konklusio nabarmenenak edo aipatuko ditut, eta gero galderarik edo zalantzarik balin badago komentatuko ditugu, bai. Orokorrean, bai, esan daiteke aurrekontuari begira eta 2025ko jarduera dijoan enean Hernaniko udalak betetzen duela finantza iraunkortasunaren 2025erako helburua. Hernaniko udalak ez dauka gaur-gaurkoz zor bizirik. Gastu arauari dagokionez aldiz, 2025ko exekuzioa nola dijoan ikusita, epealdi hau ikusita nola ejekutatzen ari da, aurreikusten da, 2025ko ekitaldi bukaeran gastu arauaren helburuak ez direla beteko. Ze esan nahi duenek edo zergatik? Guain arte, aurreko urtetatik zetozen aurreko ekitalditatik zetozen gastuak urrengo urtean inkorporatzen zianean, etzian gastu arauan gastu berri moduan kontemplatzen, hor aldundiak Gipuzkoa mailan egiten zuen salbuespen bat zan hori, salbuespen hori jada ez dago, horrek esan nahi du, salbuespen hori ez dagonetik, naiz eta 2024tik zenbait gastutarako dirua gordeta auki, inkorporatu balin baditugu 2025ean bukatu ez ditugulako 24ean, gastu berri moduan kontemplatzen diala. Bai, horrek izango du ondorioa 2025ko ejekuzioaren amaieran edo ekitaldiaren amaieran gastu arau ez betetzea, eta honek esan nahi du, likidazioa egiten degunean plan ekonomiko finantziero bat osatu beharko degula eta onartu beharko degula hemen plenoan. Horrek, plan ekonomiko finantziero horrek ze suposatzen du? Bi urteko plan bat izango da, urteroko defizita eta zorraren helburua betetze aldera izango dana. Hori dena aurre ikusita dago denborarekin kontu hartzailetzatik, eta aurre ikusita dago lanketa guztia eguneroko jardunan eta aurre ikusita dauden gastu eta inbertsioi eraginik ez izateko. Baina formalki hori egoera hortan egongo gea. Bestetik ere esan, Hernaniko udalan kasuan legeak ezarritako ordainketa epeak betetzen diala, ez dagoela altxortegi arazorik ordainketa horiek legeak aipatzen dituen 30 egunetan egiteko, eta noizbait atzerapenik edo izan balin bada, tramitazioan izan den arazon batengatik edo izan dela, baina orokorrean betetzen diala legeak ezarritako epe horiek. Hauek konklusiorik edo ondoriorik nagusienak, ez dait honen ingurian galderarik edo zalantzarik baute daun. Ez, berri emate bat da, nago ez dugu bozkatu beharri. Laugarren puntura salto egingo dugu, kasuntan 1005 edo traspakar eremuko xehetasun azterlanai behin betiko onarpen ematea litzateke eta Ainarak azalduko dugu. Kaixo, arratsaldeon. Xehetasun azterlan hau konstrukzioan ezukiak aurkeztu zauen, Hernaniko Antziola auzoko 205 izeneko eremurako, da traspakar eraikina zauen eremurako, eta helburu nagusia da lursatean eraikuntza plana aldatzea. Hasieran eraikin bakarra zauen L-formarekin eta orain 2 eraikin planteatzen die, independiente. Tokiko gobernutik hasierako onarpena eman zaion, eta dokumentu egon da jendaurrean, ez dagoen alegaziorik, eta orduen proposatzen dena da, behin tokikotik ona ekarrita, hemen onartzen bada, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea.
Eskerrik asko Ainara, zaitu honen inguruan zalantzari galderarik edo badaun. Zuzenean bozkatza pasako gaurdun. 2005 eremuko xehetasun azterlanaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak. Aho batez onartzen da. Bosgarren puntura salto egingo dugu kasu hontan, EPL 03 bat azpieremuko xehetasun azterlanari ere behin betiko onarpena ematea izango litzateke, eta hau ere Ainarak azalduko dugu. Beste azterlan bat, behin betiko onarpena moteko, kasunetan Hernaniko partzela baten, EPL-ko partzela baten, elektrokimikak aurkeztutakoa, eta helburua da, berez, enpresan instalazioetan ningo da bien beste eraikin baten pabelloia nolako izan behar dan eta horko ezaugarriak zehaztea. Berdin, hemen hasierako onarpena emon jakon, eta ona ekarrita eta hemen onartuta, berriz ere Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea izango zen. Eskerrik asko Ainara, honen inguruan galderarik, bozkatzera pasako gaurdun. EPL 03 bat azpieremuko xehetasun azterlanaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak, hau ere, aho batez onartzen da. Honekin, 6. puntura pasako gea, janari furgonetetan edo kalean jartzen diren postuetan egiten den prestatutako jakien noizbehinkako salmenta arautuko duen ordenantzari hasierako onarpena ematea izango litzateke, eta Patxik azalduko digu gaia. Bai, kaixo arratsaldeon. Janari furgonetak edo kalean jartzen diren postuak ohikoak dira herriko hainbat ekitaldietan. Establezimentu komertziali biltari hauek ibilbide luzea eta ibilbide profesional luzea daukate, baina azken urte hauetan eskaeren joeran aldaketa bat ikusi genuen, identifikatu genuen, eta egoera horren aurrean ordenantza hau sortzeko beharra ikusi genuen. Batez ere herritarrei erantzun txukuna eta modu ordenatu batean emateko. Prozedura administratiboari dagokionez, pasaden hilean ordenantzaren proiektu hau prestatu baino lehen, aurre kontsulta publiko bat egin zen, eta epe edo epealdi horretan jaso diren ekarpen guztiak erantzun dira eta aztertu dira, eta gaur aurkezten dugun ordenantzaren hasierako testu honetan batzuk ja txertatuta daude. Merkataritza establezimentu ez finkoen salmentarako baimen kopurua desente igo da, eta horregatik ordenantza honek albidetuko du esleipen zerrenda bat osatzea. Udalarentzako tresna erabilgarria izango da, metodo eraginkorra izango da baimenak emateko momentuan, eta urtean zehar erabiliko ordenantza honetatik sortzen den zerrenda hori udalak erabiliko du urtean zehar hainbat festetan eta arlo ezberdinetan. Beti zerrendaren urrenkera errespetatuz. Proposamen honen garapenean pauso bat gehiago eman izan nahi dugu baimenak ematerakoan. Kontuan hartuko dira ingurumen irizpideak, irizpide linguistikoak eta tokiko ekonomiarekin konprometitutako irizpideak, adibidez hornitzaileak, hurbileko kontsumoa, baita komunitatean inpaktu positiboa edukitzea ere. Eta bukatzeko, lehia desleala ekidinez enpresen ekonomia zainduz eta elkarbizitza bermatuz, ordenantza hori bai egiterakoan, bai aplikatzerakoan, sentsibilitate ezberdinak kontuan hartu beharko ditugu. Herritarrenak, bizilagunenak, dendariarenak, ostalarienak, zailtzaile helbiltarienak eta kontsumitzailenak. Eta gero, prozesu administratiboa jarraituz, datozen egunetan, Gipuzkoako aldizkariaren ofizialean argitaratuko dugu, 30 egun bitartean, eta ja gero ohiko prozedura administratiboa jarraituko du ordenantza honek. Eskerrik asko Patxi, honen inguruan zerbait aipatzeko, bozketara pasako ga zuzenean. Janari furgonetetan edo kalean jartzen diren postuetan egiten den prestatutako jakien noizbehinkako salmenta arautuko duen ordenantzari hasierako onarpena ematearen aldeko botuak, hau ere, aho batez onartzen da.
Zazpigarren puntuarekin hasiko gea, burujabetzen kontseiluaren funtzionamendua arautuko duen erreglamenduaren hasierako onarpena izango litzateke eta Aitorrek azalduko dugu. Bueno, atxaldeon, danoi. Gobernu taldetik bagoaz tokian tokiko beharretara egokitzen eta herritarren partaidetza sustatu eta areagotuko dituen politikak aldatzen. Beraz, helburua bada administrazio publikoaren izaera eta kultura birpentsatzea, eta nola ez, herritarren ahotsa politika publikoetan txertatzea. Bizi dugun egoera sozial, politiko eta ekonomikoak, egungo administrazio publikoak gaitasun mugatua duela bistakoa da, herritarrengana iristerako garaian eta noski komunitate demokratiko sendo bat eraikitzeko. 2021 batean hasi zen Hernani Burujabe prozesuak argi eta garbi utzi du lankidetzazko ereduak eta lidergo partekatuak baduela bere zentzua egun bizi dugun errealitateari erantzun egonkor bat emateko. Hortaz, erronka sozialen konplexutasunak agerian utzi du betik gorako ekintza instituzionalak bere mugak badituela, hau da egungo ereduak bere mugak badituela, eta honen aurrean gobernu taldetik funtsezko ikusten dugu demokrazian sakontzea eta ekintza politikoaren mugak zabaltzea. Bai. Hau guzti hau eragile zein elkarten arteko lankidetza formulak egituratuz eta izaera komunitarioko instituzionalitate berriak sustatuz egin nahi dugu. Egiteko modu berriez ari gara finean, bai, gobernantza forma irekiago, gardenago eta lankidetzan oinarritutako formez hain zuzen ere. Honetarako betikorako hanka beharrezkoa da, eta honek administrazioaren eta komunitatearen arteko herri mailako elkarlan kooperatiboa ahalbidetuko dela pentsatzen dugu. Egoera eta erronkak geroz eta konplexuagoak dira, eta beraz irtenbideak ere konplexu dira. Guk argi dugu, halako erronkei aurre egiteko estrategia komunitarioek herri eraikuntzan eta parte hartzean betik gorako hanka hori egonkortzen dutela. Honekin beraz, Hernani Burujabeko ereduan oinarrituz, fokua jarri behar dugu udala, herritarrak eta enpresak bat eginik politika publikoak indartu, elkarrekin sortu eta ebaluatzen jarraitzak garrantzia badukala. Honekin egin nahi duguna zera udalaren lidergoa geroz eta partekatuagoa izatea eta herritarrei autonomia zein erantzunkizuna izateko baliabideak eskaintzea. Modu hontan, komunitatea sendatzeko erramintak eukiko ditugu eta erronka sozialei erantzun kolektibo bat emateko aukera eukiko dugu. Hauxe da Hernani Burujaberen baitan planteatzen duguna orduan. Egiteko ditugun politiken diseinuan, exekuzioan, balorazio zein ebaluazioan, herritarrei dagokien espazioa bermatzea. Benetan sinisten dugu egiteko modu hontan, eta beraz, egiteko hauek zaintzea ere badagokigu. Partaidetza ikuspegitik zer eta nola egitera goazenaren garrantzia azpimarratzen dugu. Herritarrari burujabetza tresnak itzultzeko bideak eraikitzera goaz, eta horrek planifikazio modu berri bat eskatzen du, egiteko modu berri bat eskatzen du. Eta horretan eragile bakoitzak bere papera jokatzen du, funtsezko paper bat. Sektore bakoitzak burujabetza mahai bana eratu du, eta haietan eremu publiko, ekonomikoaren eta herritarren arteko lankidetza bideratzen da. Mahai horretan diseinatzen dira sektore bakoitzeko proiektuak eta kudeatzen dira baliabideak. Eta mahai hauetan herritar oro da gonbidatua eta herritar oro da garrantzitsua. Bestetik, Hernani Burujaberen erabakigune nagusia burujabetzen kontseilua da. Eta bertan, tokiko garapeneko plangintza orokorra eztabaidatu eta adosten da. Ura aurrera eramateko bidea zein den zehazten da baita ere. Planifikazioaren organo nagusiena dela esan dezakegu eta han ezartzen dira lehentasunak, banatzen dira aurrekontuak eta bateratzen dira arloetako estrategiak. Honexegatik eta egiteko modu berrietan sinisten dugulako, ekartzen dugu burujabetzen kontseiluko barne araudiaren hasierako onarpena. Mila esker. Eskerrik asko Aitor, ez daitonen inguna zerbait aipatzeko dagon. Ronda irikiko dugu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik, hainbeste jendetza ez da ohiko ikusten. Bueno, gure taldeak informazioa askatu du Hernani Burujabe proiektuari buruz, eta informazio hori gardentasun printzipiogatik jakin behar dugu. Ez dakigu zenbat diru bideratu den foro desberdinetara. Ez dakigu zenbateko horien zein partidatikan gutxitu diren. Oso larria iruditzen zaigu kontu hartzaileetatik ez kontrolatzea. Abenduan aurrekontu batzuk onartu genituen, partida batzuk hitzartuta, horietako batean ere etzen Hernani Burujabe aipatzen. Proiektu honen ez du diru partidarik,
baina badirudi nondik ateratzen den ez dakigun diruaz elikatzen dela. Galdezka, jakin izan dugu que el control informativo del volumen de gasto de Hernani Burujabe se hace extrapresupuestariamente desde Alkatetza. Hori zer esan nahi du, ze kontesto gabe bilun samar dirudi. Beraz, informaziorik ez dugunez, ez dugu proposamena babestuko. Ez gatoz bat, administrazioaren berezko eskumenak inolako erantzukizun juridikorik ez duen pertsona talde bati kanporatzeko modu horrekin. Horrez gain eta bukatzeko udal administrazioan lan egiten duten pertsona batzuen zereginak aldatuko direla ikusten dugu. Era berean, ez zaigu langileen sailaren txostenik eman eta ez dakigu sindikatuekin negoziatu denik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Jaione, zait Euskal Sozialistako udaltaldea zerbait esateko, EAJ udaltaldea, Andoni. Saldeón. Bueno, nosotros como habitualmente votamos cuando se nos presentan cuestiones relacionadas con Hernani Burujabe, vamos a votar en contra. En contra porque creemos que la fórmula que se ha elegido para testar la opinión de la ciudadanía desde nuestro punto de vista no es la adecuada y más cuando hay una partida presupuestaria de 56.000 euros destinada a la coordinación de todo esto. Creemos que se debería gestionar directamente desde el ayuntamiento y con los técnicos municipales y por eso vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Andoni, hainbat kuestio erantzutagatik ez, Elkarrekin Podemosi erantzuteko informazioa eskatu dezuen hontan, kontu hartzaileak erantzun dizue, eta aipatu dezuez, gaina oso ondo esan dezuez, kontestualizatu gabeko aipamenetan oinarritzen zate, eta hori da plenora ekartzen dezuena informazio, ez duke esango gehiago izan gabe ze badezuelako, Hernani Burujaben inbertitzen den diru guztia, Hernaniko diru guztia ez diruaren parte bat, eta hori Hernani Burujaben aurrekontuak batzordean aurkeztu zirenean azaldu zen, eta bertan zinaten, eta informazio guztia hor daukazue, Hernani Burujaberen web horrian ere hor daude memoriak eta aurrekontuak, eta saio bat egin genuen hori aztertzeko, hor agertzen zen Hernaniko udalak proiektu bakoitzan edo sektore bakoitzean inbertitzen zuen dirua, eta beste eragiletatik, beste erakunde publikotatik eta iristitezkena. Nondik ateratzen da Hernaniko udalaren dirua? Desde luego, extrapresupuestariamente, Hernaniko udalak ez du ezer egiten. Aurrekontuetan dago jasota. Aurrekontuetako proiektu horietan, partidaz partida jasota dago. Eta dokumentu hori guztia zuek daukazu, eta de hecho, zuekin adostutako eta udal talde guztiekin adostutako aurrekontuak dira. Eta hori behin eta berriz adierazi izan dugu. Hernani Burujaberen baitan egiten dian proiektuak sail desberdinen aurrekontuen barneratuta daudela kuantia horiek edo zenbateko horiek. Hernani Burujabek ez daukala partida bat, eta hori behin eta berriz esan dizuegu. Eta Hernaniko udalak bideratzen duen dirua, dagola aurrekontuetako partidetan jasota. Hernaniko udalean ez da inungo partida jardun extrapresupuestariarik egiten, ez da egin daitekenik ere. Alkatetzatik aipatzen danean, alkatetzatik extrapresupuestariamente, alkatetzak partida batzuk ditu, eta alkatetzako partida horiek aurrekontuetan daude. Zuekin adostu ditugun aurrekontu horietan. Eta alkatetzako partidak hor daude zehaztutak. Beraz, honekin argi gelditzen dana da, edo gelditu, ea gelditzen zaitzuen argi behintzat, hor daudela, Hernani Burujabera bideratzen dian proiektuetako partida guztiak jasota. Hor daude, bai, hoi batetik. Bestetik, eta honek ezkerreko konsideratzen zehaten alderdi bat izanik, edori esan da behintzat, partaidetza eta planifikazio komunitarioa hitz egiten ari ganean, udalaren berezko eskumenak kanpora ateratzearen alde ez gaude esateak. 2025an ezkerreko alderdi batek, aiganean komentatzen, aiganean hitz egiten, administrazio publikoak pauso bat eman behar dula, herritarren partaidetza aktiboago bat eman behar dula, uste ez datorrela bat zuen ADN-arekin edo DNA-arekin, ez?
horrek kezkatu egiten hau. Ulertzen detelako proiektua ez dezuela ulertu edo ez dezuela ulertu nahi, bitako bat. Baina partaidetzaz, herritarren partaidetzaz hitz egiten ari ganean udal politikan edo politika publikoan eta ezkerreko alderdi batek esatea partaidetza aplikatzen dugunean eta hori sistematizatzen dugunean eskumenak kanpora ateratzen dela, tristea iruditzen zait, hola definituko nuke. Eta horrekin lotuko nuke, formatua. Zuek beti adierazi izan dezu, herritarren partaidetzarekin ere oso ados ere etzeate egon, mugak jarri izan dituzue, desadostasunak adierazi izan dituzue, bada zuek argi esan izan dituzuenak, bai batzorde eta plenotan. Kontua da, hemen hainbat eta hainbat gauza aipatzen dianak, Gipuzkoako Foru Aldundiak berak bultzatzen ditula, eta berak ere, Hernani Burujabe proiektuaren implementazioa diruz lagundutako proiektu bat ere badala. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernatzen duen instituzioek ere hau begi honez ikusten dutela. Hernaniren kasuan ez dela izaten zaipatzen dezu, ez? La fórmula para pedir la opinión a la ciudadanía. Ez kemenezkea herritarrei iritzia eskatzen ari. Beste pauso bat eman da hemen. Haigana da herritarrekin elkarrekin planifikatzen. Eta plan estrategikoak herritarrekin eta enpresekin batera egiten. Eta hori oso desberdina da. Eta hemen partaidetzan eta kooperazioan salto handi badago. Herritarrei iritzia eskatzetik herritarrekin batera egitera pasatzen ja. Bai, eta hor dago desberdintasuna. Eta Hernani Burujaben eta Burujabetza kontseilu honek sistematizatuta albidetuko duena eta albidetzen ari dana da, planifikazio konpartituak egitea herritarrekin batera. Bai, Jaione hitz emango dizut eskatu dezulako, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bueno, bakarrik esatea que cuando pedimos información y recibimos una información, nos basamos en que esa información es la correcta. Si no es la correcta, pues que no nos la pasen. Pero directamente lo que se nos dijo es que el volumen de gasto de Hernani Burujabe se hace extrapresupuestariamente desde Alkatetza. Con esas mismas palabras se nos dijo. Entonces, no hemos entendido bien lo que es eso. Hemos estado intentando buscar información en la web sobre todas las partidas que se han ido incrementando y no hemos sido capaces de buscarla. Entonces, lo único que hemos pedido ha sido información. Queremos información de cuánto se detrae de unas cuentas y cuánto se mete en Hernani Burujabe. Por ejemplo, pues hemos pedido también que a ver qué se hace con ese dinero, qué trazabilidad tiene ese dinero, gastos, facturas, salarios en caso de que haya contrataciones, cuántas contrataciones hay. O sea, hemos pedido solamente información. Nos gusta la música, siempre lo hemos dicho, pero luego hay cosas en la letra que tenemos discrepancias. Entonces, me gustaría tener toda esa información para poder valorar todo el proyecto de Hernani Burujabe. Sin más, es petición de información. Bai, markatu, EAJ Andoni. Bueno, por lo que nosotros estamos viendo desde que salieron las elecciones, el programa electoral, lo que se está ejecutando está basado en el programa electoral de una formación política que es la que legítimamente ha ganado en las elecciones y es la que ha dicho qué es lo que va a hacer y lo está ejecutando como es lo que se debe de hacer. No sé si el programa electoral fue producto de Hernani Burujabe o fue porque los miembros de la formación política es lo que consideraron que era mejor para Hernani. En otras instituciones, aunque les guste el programa y lo quieran entender y lo quieran ver, nosotros lo estamos viviendo. A mí todavía ninguna institución me ha preguntado qué es lo que pienso y qué pegas veo. Si alguna de una institución me pregunta, se lo trasladaré. Y otras instituciones están haciendo participación ciudadana y buscando la opinión de los ciudadanos y no están utilizando este sistema. A nosotros nos parece que este sistema no es el más apropiado, por eso lo plasmamos y lo explicamos cada vez que hay este tipo de votaciones y nada más. Erantzuteko eta arronda itxiko dugu honekin, bai. Informazio eskaerari dagokionez berriz errepikatzen dut. Informazio hori guztia zuen eskura dago, egonda, eta hor daukazue. Beste bada, igual, bilatzeko denbora dedikatu hartzaiola, partidak badakigulako zer dian. Adibide zehatz bat jarriko dut. Orain dela azkeneko plenoan,
Enerkomekin hitzarmen bat sinatu genuen aho batez. Aipatu genuen, hitzarmen hori lehenengo udalerri izan gea maila horretako hitzarmen bat egitea iritsi geanak. Zain, eredua zala, eredugarri zala. Eta hori, etzan posible izango Hernani Burujabe existitu izan ez balitz. Eta Hernani Burujabeko mai sektorialak eta partaidetza forak existitu izan ez balira. Izan dalako udala, enpresa, sektore ekonomiko eta herritarren mailan planifikatuta ahalbideratu izan den formula bat. Emaitzak badaudelako gustatu edo ez, baina ikusten duzu, zuek ere proiektuak onartu dituzuela honen inguruan. Nik esan edetena, modu hontan lan egiteak emaitzak baditu, hitzarmen bat badaukagu. Eta badaude emaitzak kualitatiboagoak diranak, asmatu behar degunak eta oso zaila danak ere administrazio batean, emaitza kualitatibo horiek ere kuantifikatzen. Bai, planifikazio konpartituak aberastu egiten ditu. Eta esaten dut, modu honetan lan egin izan ez bagenu, ziurrenik ez ginen iritsiko adibidez, orain dela pleno bat onartu genuen hitzarmen eredugarri hori diseinatzera. Bai, eta egitasmo guztiak dira kritikagarriak eta noski eta berasteko daude. Eta kritikarik onena planteamendu alternatibo bat aurkezte izan daiteke. Edo dagon planteamenduari ekarpenak egitea. Eta gaur-gaurkoz, legegintzaldi honetan 2 urte oraintxe erdia beteko dugu, ez da ekarpen bat ere egin. Edo ez da partaidetzan sinisten balin badegu planteamendu orokor bat egin debatera ez da ekarri. Eta behin eta berriz, aipatu izan dizuegu, gonbidatu izan dizuegu, eta berriz ere, eta gonbidatzen zaituztegu, Hernani Burujaberen baitan Hernaniko udalak ditun ordezkaritzak, konpartitu ditzagula udal gobernuko kidek eta oposizioko kidek. Ikusten degulako hor asko aberaztu daitekela. Eta zuek uko egiten diozue horri. Argumentu desberdinak izan ditzazkezue, zilegiak izan daitezke, zilegiagoa izango litzateke, edo zilegitasun handiagoa izango luke, planteamendu alternatibo bat egongo balitz, hau hobetuko lukena partaidetzari eta planifikazioari dagokionean. Eta benetan ikusten dut, partaidetzan sinisten balin bada, proposamenak eta aurrera pausoak eman behar diala. Gu behintzat, irikita gaude, eta beti adierazi izan dizuegu horretara. Pentsatzen detelako, horrek ere lan egiteko modu bat aldatzen du, gure konfort egoeratik ateratzea ere eskatzen du, herritarrekin batera planifikatzen jartzeak orduak eta denbora inbertsio bat ere eskatzen du, eta horrek askotan bildurra ematen du. Eta esango nuke honen atzen ere bildur bat ere badagola lan egiteko moduan aldatzeko. Baina nik benetan prozesu hau oso aberatsa izaten ari da, ematen ari dan emaitzekin eta pleno hontan ikusi ditugu eta denek onartu izan ditugu, pertsonengan izaten ari dan eraginekin eta auzozaintza proiektua hor daukagu, pertsonen osasunean eragina izaten ari dana, eta benetan gonbidatzen zaituzet berriz ere, ekarpenak egin ditzazuen, planteamendu serioak eta landuak egin ditzazuen, benetan jasoko ditugulako eta partaidetzan hobetu balin baditeke, noski hobetzeko pausak emango ditugulako. Hau esan da, bozkatzera pasako ga. Burujabetzaen kontseiluaren funtzionamendua arautuko duen erreglamenduaren hasierako onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu udaltaldearenak, kontrako botuak, Burujabetzan kontseiluaren erreglamenduaren hasierako onarpena onartutzat ematen da. Azken aurreko puntura pasako gea, mozioarena, kasu hontan mozio bat daukagu pleno hontan, herriko aurrei elikadura osasuntxo eskainiko dien jangela eredua martxan jartzaren aldeko mozioa da, hemen etorri zate gaian inplikatua zaudeten hainbat pertsona, eskatuko nizueke mozioa azaltzeko, defendatzeko, mikrofonoa hartu, itzultzaileak entzun ahal izan dezan, eta grabaketan zuen ahotsa gordea gelditu dadin. Eskatuko nizueke izena eta zenen izenean zatozen mesedez. Uxue, harino eta
jangelaren izenean. Kaixo, jakingo duzuen moduan, gaurkoan, Hernaniko hezkuntza komunitatearen izenean, udalbatzara mozio bidez bozkatzera ekarri dugun proiektu honek bide luze egin du. 2023-2024 ikasturtearen hasieran, hasi ziren herriko ikastetxe guztiak egungo jangela eredua aldatzeko bidean jangela eredu berrirako proposamena lantzen. Sortutako lantalde horretan, Urrumea ikastola, Langile ikastola, Aratz ikastola, Txirrita eskola txikia, Elizatxo ikastola eta Hernaniko institutuko ordezkariak zeuden. Helburu argi batekin. Herriko aurrei elikadura osasuntxua eskainiko dien jangela eredua martxan jartzea. Jangela eredu berri honek hainbat asmo ditu. Elikadura gure gizartean eta gorputzean suposatzen duenaz jabetzea, gure herri ondarea balioan jartzea, inguruan topa ditzakegun ekoizpen ereduen inguruko hausnarketa sortaraztea eta dagozkigun kontsumo erabaki arduratsuak hartzea, elikadura osasuntxua eta anitza bultzatzea, sasoiko elikagai freskoei helentasuna emanez, inguruko produktua kontsumitzea, buruntzaldea eta inguruko eskualdekoak, elikagaiak ekoizlearen eskuetatik jangelako plateretara pasatzea, eta jangela jateko toki bat izatetik haratago gune hezitzaile bat izatea. Horretaz gain, proiektua herritarra denez, herriko hezkuntza komunitateaz gain, alderdi politikoen babesa izatea ere oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Hori dela eta, zuekin harremanetan jarri gara azken aldian, batetik egitasmoa aurkeztu eta bestetik zer hobetu genezakeen jakiteko. Hain zuzen ere, uste dugulako herriko agente ezberdinen babesa eta iritziak aintzat hartzeak oraindik eta gehiago indartzen duela gure asmoa. Azaldutako arrazoi guztiak direla eta, zera eskatu nahi diogu Hernaniko udalbatzari. Hernaniko hezkuntza komunitatetik ondu dugun proiektu hau babestu dezan. Izan ere aurretik aipatu moduan, funtsezkoa iruditzen zaigu hezkuntza sailera egitasmo hau aurkeztun dugunean herriko alderdi politiko guztien babesa izatea. Proiektu honetan jarri dugun ilusioaz gain, zuen laguntza izateak ere indartu egingo baigaitu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei mozioa aurkeztu eta defendatu izanagatik. Egingo dugu erronda irikiko dugu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, eskerrik asko. Gure taldea babestu egiten du jangela eredua aldatzeko proiektua. Hori ez da eskari berria, urrunetik dator. Duela 3 urte, guk gobernu taldearekin negoziatu genuen aurrekontuetan, sartu genuen, eta gainera aukera eman genien hainbat arrazoiengatik behar zuten beste kolektibo batzuei jaten emateko. Gure proposamenak ez zuen harrera ona izan, halaber institutuko eraikin berria eraiki zenean, orduan zegoen gobernu taldeko pertsona batek udal sukalde bat instalatzeko saiakera egin zuen, baina ez zuen arrakasta handirik izan. Jangela eredua aldatzeaz gain, elikadura hezkuntza ere garrantzitsua da. Produktu freskoak, hurbilekoak eta sasoiko kontsumitzea ere aldeko apustua egiten dugu. Orain proiektu hau babesten dagokigu, baina argi utzi nahi dugu bide honetik iristen bada, bide onera iristen bada, martxan jartzeko prozesua gardentasunez egin behar dela, lehiaketa publiko bidez aukera berdintasunak bermatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaione. Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, kaixo eta, eskerrak plenora etortzeagatik. Gure partetik bakarrik esatea edo adieraztea sekulako lan egin dezutela. Uste dut proiektu nahiko edo oso sendoa dezutela, aukera ezberdinekin gainera, alderdi guztiei gainera horrela azaldu diguzue, eta baita ere ibilbide egin duzuen ibilbidea, nik uste dut ibilbide sendoa dela. Eta hori bakarrikan, uste dut baita ere herriarentzako proiektu oso ona dela eta komenigarria dela gure aurrentzako, eta bakarrikan esatea gu ere babestuko dugula, eta oker ez baldin banago, oain Eusko Jaurlaritzara joan behar dezute, jo behar dezute, eta arrakasta handiena opa dizuet. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ Udal taldea, Andoni. Bueno, nosotros vamos a votar a favor porque el proyecto que nos presentasteis nos pareció interesantísimo. Desde luego que si se lleva a cabo, aunque no se lleve a cabo todo, si se puede hacer una parte será mucho mejor de lo que hay ahora. Ya os trasladamos, que no éramos muy partidarios de un tipo de comida,
porque volveríamos a estar donde estamos ahora, aunque los productos fuesen de cercanía y estuviesen más cerca, pero bueno, ya se verá más adelante. Y tampoco somos muy partidarios de que los menús se hagan en cuestión, que haya diferencia en los menús generales por cuestiones culturales, sociales o religiosas, pero bueno, eso ya será en un futuro. Pero bueno, en principio creemos que es un buen proyecto, que contáis con nuestro apoyo y si en algún momento necesitáis otro tipo de apoyo, pues aquí estaremos. Eskerrik asko Andoni, Bildu udaltaldea, Xer. Bueno, bestek esan duten bezala, eskerrik asko aurregunea etortzeatik. Guk oso balorazio positiboa egiten dugu Bildutik, herri ekimen honen inguruan. Azkenean, hernaniar talde bat zeate, herriko orokorrean herri guztiari, baina kasu honetan txikienen ongizatean eta hori hobetzeko egin daitezken ekimenetan pentsatutako zerbait delako hau, ikuspegiera bat komunitarioa eman diozue, ekintzari, eta horregatik uste dugu, naiz eta aurreko urtetan egon diren proposamenak, hitzezko proposamenak, lehenengo aldia dagian proposamen bat lurreratzen dena, eta martxan jartzen dena, eta gainera herritar talde batetik, bai. Urtea badira baita ere, eta oso polita da gaur hori guztia hemen, herriko ikastetxeak elkarlanean ari zaretela, hainbat proiektutan eta hainbat egun antolatzen, hori ez da herri guztietan gertatzen, Hernanin ere urteak atzera etzen horrela, azkenek urtetako aldaketa bat egon da hor lanean aritu zaretelako, eta ikusten dugu jangela eredu eraldaketa honek ilusio berezia piztu duela, bai. Lehenengo egunetik gaina ikusi genuen, gonbidapena jaso genuenetik, zuekin elkartzen hasi ginenetik. Gainera horri indarra eman nahi diogu, bai. Gaur egun horrelako talde bat eratzea ez da bat erresa. Antolaketa, maiztasuna, elkartu zareten hilabeteroko bilera luze horietan gaur egun hori ez da ohikoa, geroz eta individualizatua bizieran mundu honetan. Eta orduan, nik uste hori dala lehenengo urratsa, eta gainera etorri dakiguken edozein erantzunen gainetikan, nik hori aurretik jarriko nuke, bai. Elikadura buru jabetza ere bada gobernu talde honentzako garrantzia handia daukan esparru bat, bada denbora baina Hernani buru jabetik ere elikadura buru jabetza honetan sakontzen ari dena, eta bide horretan bide lagun izango baituzuen oski. Gure taldeak ere gure ekarpenak egin zituen, zuekin egindako bilera ondoren, eta bai ikusten genuen eskola publikoan, eskola langileoiek Eusko Jaurlaritzaren langileak izan bartzutela, itunpekoetan ere ikastetxea bera kontratatutakoak, eta aldi berean, jangelan ematen duten denbora gure aurrek ere denbora hori kalitatekoa behar duela, apustu pedagogiko bat egon behar dela hor, eta hortan ere langileen baldintzak eragina duela, eta hori ere azpimarratu nahi genuen gaurkoan hemen. Orduan, bukatzeko bideo honetan, gaurkoan eman dugun pauso hau lehenengo pausoa da, bai, hone iriste izan da lehenengo mugarri txiki bat, gora begira hasteko, gu ez gehat oztopo izango bide hortan, hala ere, eta hau bilera guztietan adirazi dizuegu, guk ere beti gure hartan hitz egin dugu, badakigu bidea ez dela erresa izango, bide hortan zailtasunak egongo direla, eta orain arte egin dugun bezala guztion laguntza, eta elkarrekintza izango dela bakarrik hori lortzea ahalbidetuko duena, eta baita ere, garbi utzi nahi duguna da, eskuduntza lortzen danean, orduan hasiko gala benetan ikusten proiektu honek ze zailtasun, ze behar, udalaren partetik ere ze gauza martxan jarri beharko ditugun, eta irrikitan gaude, egun hori noiz iristen den, eta lanean hasteko zailtasun. Zorionak egindako lanagatik, gaur hemen egoteatik, eta aurrerantzean talde honek ere berdin jarraitzen den. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Asier, honekin bozkatzea pasako gea. Herriko aurrei elikadura osasuntxua eskainiko dion jangela eredua martxan jartzeko mozioaren aldeko botuak. Hau batez onartzen da beraz, Hernaniko udalbatzaren udal talde guztien babesa badu hainbeste hilabetetan konstiente naiz zenbat eta zenbat ordu pasa dituzuen lanketa hau egiten. Udal talde guztien ordezkariek esan duten moduan, ere partetik ere zorionak egindako lanagatik. Aipatu da ez, askotan zaila izaten da gai baten inguruan ikastetxe desberdinetako ordezkariak elkartu eta herriarentzat eta gure herritarrentzat onuragarria den proiektu bat eta bakarra adostea. Eta orain gelditzen zaiguna da, dagokion erakundean proiektu hau defenditzea. Udal talde guztien konpromisoa hartzen du
Hernaniko udalak, landu eta adostu eta onartu dugun proposamen hau Jaurlaritzan aurrean ere defendatzeko, beraz. Zorionak egindako lanagatik eta eskerrik asko. Honekin bai, plenoaren azkeneko puntura pasako ga, eskari eta galderen puntua da. Ez ait ote dagoen eskari eta galderarik. Ez? Honekin amaitutzat emango dugu maiatzeko plenoa. Ekaineko plenoa daukagu, ekaineko plenoa azken asteartea justu San Juanetan tokatzen da, San Juan eguna gainea. Ezoiko deialdean egingo dugu, printzipioz eta aldaketarik ez balin bada, ekainaren 17an. Ordu arte, ondo segi.